Gaiz artistak zelango atletrekin bai ikusten duzuenez gaur isarekin ibiliko gara. Ta zelan idazten da isa? Bada gora eskumara bera joan da. Ta berriro gora eskumara eta bera eskumara dana gurutzatuta. Eta isa hondia, isa larria, kris, kras. Zeintzuk dira silabak, si, xu, xo, xa, xe. Eta ikasiko ditugun bitz, xarabea, guzendatzeko erabiltzen duguna, eta pusika. Jolasteko pusika, ez da, puzten duguna, ez da? Eta hementxe daukagu irakurketa. Nik ez dute zer esango, baina ondo begiratzen baduzu, zer, kokatzen duzu? Ze estrategia egin nahi dituzu ondo ulertzeko? Venga, pentsatu. Pausatu nahi baduzu. Listo, orain nik azalduko dut. Pertsonaia nagusia Sisili Mosala da, ezta? Badakigu zer den Mosal bat, bera da Mosala. Bera ez da ez zaldia, ez behorra. Bera da haurtzoa, ezta? Kumea. Mosala. Badirudi gaizorik dagoela, ezta? Eta hogean eta hortze. Ea ba. Sisili Mosala gaizorik dago. Zaldiaitak pusika erosi dio. Behorramak xarabea eman dio. Sisili berehala sendatu da. Betiko Mosal alaia dugu Sisili berriro. Orduan, nor dago gaizorik? Nork erosi dio pusika? Eta nork eman dio xarabea? Sendatu da, bai ala ez? Osondo? Venga, zein da behorra? Zein da zaldia? Zein da Mosala? Eta honekin batera, bai, kopiatuko du, baina hemen, lau hitz daude, ezta? Xiringa, xerra, xaboia eta saxofoia. Agian baten bat ez duzue ulertuko, baina kajuten egiten dugun moduan, bai, ezagutzen dugun baten batekin hasten bagara, gero besteak errezagoak dira. Agian xaboia, saxofoia eta xerra, gogoratuko duzu, ezta? Xerra naturren eman genuen. Baina orduan xiringa zein izango da. Ea ba, daukatzeko zer daukagu, ipuina! Begiratu ze barregarri. Hemen dago bat, eta hemen bestea. Ze uste duzu direla paiazoak agian, ezta? Eta norekin daude, ze izango dira behiak, txakurrak. Ea ba. Pinpix eta Panpox paiazoak datoz. Atzetik bi txakur, Xasi eta Pos. Kaixo, kaixo, txalo, txalo, ixo, zuek alaitzera gatoz. Xasi, Panpox, Pinpix eta Pos. Orduan, nor izango da Xasi, nor izango da Panpox, nor izango da Pinpix, eta nor izango da Pos. Ea ba, ziunago primeran ikasiko dituzuela isa. Bai, eta xilofonoa dela erabiltzen duguna, gogoratu, bai? Aurrera!